COVID-19 Araba, Bizkai eta Gipuzkoan indarrean egon diren ia murrizketa guztiak amaitu diren eguna da gaur, eta gauerdian Nafarroan ere egoera berdinean egongo dira. Gauerdian bertan bera geratu da osasun larrialdi egoera Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta horrekin batera desagertu dira murrizketa gehienak. Barrualdeetan maskara erabiltzea eta kirol ekitaldietan edukira mugatzea bakarrik dira bete beharreko neurriak. Hala, Gotzone Sagardui, Eusko Jaurlaritzako osasun sailburua, Euskadi Irratian izan da goizean eta itxaropentsua agertu da pandemiaren egoerari buruz. Ni bai esango nuke susperraldi baten aurrean gaudela. Bai esango nuke hori. Itxaropenaz begiratzen dut etorkizuna. Eta ez dut horrela egin behar dugula. Ez da, surtzia galdu barik. Eta ahaztu barik pandemiak gure artean jarraitzen duela. Arratsaldeon guztioi, eguerdian ostalaritzak nabarituko du alderik handiena Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Gaurtik aurrera ez dago edukira mugarik, barran zutik ere kontsumitu ahal izango da, gehienez 10 lagun elkartzeko muga desagertu da, eta ez dute ordu baterako itxi beharko. Ekitaldi soziala, kulturalak eta merkataritza arlokoak ere ez dira ordu batetan amaitu beharko. Ostegunetik gainera kalean maskara erabiltzea ez da derrigorrezkoa, ez da eskolako jantokietan ere. Nafarroak ere bide beretik jo du eta kasu horretan bihar otsailak 15 geratuko dira bertan bera murrizketa guztiak. Hori bai, toki publikoetan, barrualdeetan maskara janztea beharrezkoa izango da. Foru erkidegoan ere, Espainiako estatu mailako neurria baita. Eta iparraldean Frantziako osasun ministerioak ostiralean iragarri zuenez, zertaketa ziurtagiria aurkeztu behar den leku utzietan, ez da maskara eramatea derrigorrezkoa izango. Garraio bidetan izan ezik, neurria otsailaren 28an sartuko da indarrean. Eguneko lerroburuei jarraiki bar torturaren aurkako eguna izan da, eta torturatuak izan diren pertsonentzat aitortza publikoa eskatu du Egiari Zor Fundazioak, eta Jose Arregi torturaren ondorio hilzeneko 51. urteurrena gogoratu dute. Bestalde, Sortu Kiratze Zorzabalen kasua ekarri du gogora. Gurean izan dugu Pilar Garaielde, Egiari Zor Fundazioko kidea, eta nabarmendu du legeak onartzen badu ere tortura sistematikoa errealitate bat izan dela. Oraindik badela arazoa konpontzeko urratu daitekeen biderik. Berzio ofiziala izan da ukazioa, ez da urte askotan. Eta beste bide judizial batzuk ikusteko beste zenbat arduradun dauden, zenbat erantzule dauden, hoiei justizia aurrera eramateko ez daude bidek oraindik. Bestetik, erkidegoetako fiskalburuek gaur dute azken eguna erkidegoetan Elizaren baitan salatutako sexu abusuen txostena Espainiako estatuaren fiskal nagusiaren eskutan usteko. Ertzaintza gainera deligentziak zabaldu ditu Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako gutxienez 30 bat ikastetxe erlijiosetako sexu abusuak ikertzeko El Diario Baskok jakitera eman duenez. Eliza Barrutuei eskatu dio ikerketariekin laguntzeko eta daukaten informazioa helarazteko. Espainiako estatuko fiskaltza nagusiak zain jarraitzen du Arabako eta Bizkaia eta Gipuzkoako eta Nafarroako autonomia erkidegoetako fiskal nagusiek beren txostenak noiz bidaliko duten erakunde erlijioetan adingabei egindako sexu abusuei buruz egiten ari diren salaketa eta kireiekin. Orain arte Gaztela-La Mantzako, Alakanteko, Estremadurako, Asturiaseko, Balearretako, Galiziako eta Kanarietako fiskalek bete dute izapidea. Galizia da orain arte ikastetxeetan eta beste edozein erlijio erakundeetan adingabei egindako sexu delituei buruzko instrukzio epaitegietan zigorarloko gai gehien dituen erkidegoa. Gaiz aldatuta eta kulturari dagokionez, 3 euskal herritarrek Goya saria eskuratu dute Valentzian ospatu den ekitaldian.
Maria Cerezuela aktore gasteiztarrak, Urko Olazabal aktore bilbotarrak eta Kiko de la Rica argazki zuzendari bilbotarrak. Maisabel filmean Maria Jauregiren paperean egindako lanagatik eman diote Cerezuelari emakumezko aktore berri onaren saria, eta film horretan etako kide baten paperean egindako interpretazioagatik jaso du Olazabalek taldeko gizonezko aktore onerarena. De la Ricak berriz argazki zuzendari onenaren Goya saria lortu du Mediterraneo filmean egindako lanagatik. Lerroburuekin bukatzeko nazioarteari dagokionez, Ukrainan tentsioa maila zigo da. Diplomaziak oraingoz utz egin duela ikusirik. Hala ere, Europak bide horretan sakondu nahi du eta Alemaniako kantzillerrak Errusiako presidentearekin elkartuko da bihar. Eta gaur Ukrainako presidentearekin. Ukrainak bilera eskatu dio Errusiari mugako jarduera militarrak jorratzeko 28 orduko epean. Hori bai, Ukrainako gobernuak behin baino gehiagotan errepikatu du, ez dela Errusiaren inbazioaren beldur, baina Kremlinetik datorren isiltasunak kezkatzen du. Izan ere, Errusiako tropak mugaren bestaldean zertan ari diren nahi du jakin Ukrainako presidenteak. Bien bitartean dosonaka herrialdek diplomaziaren ebakuazioa agindu dute, askok lanean jarraitzen dute tartean Europar Batasunarenak, eta oharrak zabaldu dituzte Ukrainara bidaiatu nahi duten herritarrei begira. KLM aire konpainia holandarrak bertan bera utzi ditu jada Europako ekialdera doazen hegaldi guztiak. COVID-19agatik Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan indarrean egon diren ia murrizketa guztiak amaitu diren eguna da gaur, eta gauerdian Nafarroan ere egoera berdinean egongo dira. Iparraldean Frantziako Osasun Ministerioak ostiralean jakinarazi zuenez, otsailaren 28tik aurrera txertaketa ziurtagiria aurkeztu behar den leku itzietan, ez da maskara eramatea derrigorrezkoa izango. Garraiobietan izan ezik, ez dila nao. Osasun larrialdia amaitu da Euskal Autonomia Erkidegoan eta horren ondorioz murrizketa gehienak desagertu dira. Barrualdean maskara erabiltzea eta kirol ekitaldietan edukiera mugatzea izango dira bete beharreko neurri bakarrak. Gauzak horrela, ostalaritzak ez du goizeko ordu batean itxi beharko eta ez da edukiera mugarik izango ez ekitaldi kulturaletan ez da sozialetan ere. Dena dela, Eusko Jaurlaritzak zuhurtzia eskatu du birusaren transmisioa altua duten udalerrietan seguruak ez diren ekitaldiak bertan bera usteko eskatuz. Jakina denez, kalean maskara erabiltzea ez da derrigorrezkoa aurreko astetik, ez da eskoletako jolastokietan ere, eta hainbat tokitara sartzeko beharrezkoa zen COVID ziurtagiria ere bertan bera geratu zen otsailaren hasieran. Zentzu horretan, itxaropentsu agertu da Gotzone Sagardui osasun sailburuak eta susperraldi baten aurrean gaudela aitortu du. Pandemia honetan ikasi dugu hori, inoiz ezin dezakegula esan bihar zer gertatuko dan, eta orain arte ere bizi izan ditugu horrelako momentua, baina ni bai esango nuke susperraldi baten aurrean gaudela. Bai esango nuke hori, itxaropenaz begiratzen dut etorkizuna. Nafarroan ere aste honetan geratuko dira bertan behera murrizketa guztiak. Hori bai, toki publikoen barrualdeetan maskara jantzea derrigorrezkoa izango da Foru Erkidegoan ere, estatu mailako neurria baita. Iparraldeari dagokionez, otsailaren 28tik barrualdeetan ez da beharrezkoa izango musukoa jantzea, bertara sartzeko txertaketa ziurtagiria eskatu bada. Hori bai, larun batean Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian argitatutako aginduaren arabera, birusaren transmisio altua den udalerriek distantzia eta segurtasun neurriak zorroztu beharko dituzte ekitaldiak antolatzeko. Eta prebentzio neurriak ezin direla bete ikusiz gero, jarduerak bertan bera usteko edo atzeratzeko eskatu die Eusko Jaurlaritzak. Zuhurtziaz bada ere etorkizunari itxaropentsu begiratzeko aldiaz dela azpimarratu du Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak Euskadi Irratian. Hain zuzen ere gaur Tolosan eragile guztiekin bilduko da udala. Astebete barru hasiko diren inauteriak prestatzeko eta Sagarduik adierazi du inauteriak gauden egoerara egokitu behar direla. Ni pentsatzen dudana da egokitu egin behar direla gauden egoerara.
eta egokituaz, norberaren babesa hartuaz, eta baita ere antolatuaz egoki, ez legokela zertan bestelako iritsirik izan behar. Urrengo astean Osakidetzan gehiengoa duten sindikatuek, SATSE, ELA, LAB, UGT eta Komisiones Obrerasek greba deitu dute lehen arretan otsailaren 25ean eta Osakidetza osoan hilaren 28ean. Osasun publikoaren egoera azalatzeko, bien bitartean osasun sailburuak ukatu egin du osasun sailak murrizketak egin izana eta hainbat datu eman ditu hori babesteko. Bere hitzetan iazko abenduaren eta urtarrilaren artean 45.000 langile kontratatu dituzte. Bar torturaren nazioarteko eguna izan da eta torturatuak izan diren pertsonentzat aitortza publikoa eskatu du Egiari Zor Fundazioak. Gurean izan dugu Pilar Garaialde Fundazioko kidea eta nabarmendu du legeak onartzen badu ere tortura sistematikoa errealitate bat izan dela. Oraindik badela arazoa konpontzeko urratu daitekeen biderik. Euskal Elkarte Autonomoak badu legedi bat 2016an edo osatzen hasi zirena, eta non, behintzet, hainbeste urte eta gero, onartzen den tortura gertatu den zerbait izan dela. Hau da, tortura era sistematikoan eta estatu estrategia bati jarraitzen ziona eta impunitate oso egin dena, hori egia dela hori gertatu dela, zeren urte askotan ukazio bat izan da. Baina badaude beste bide batzuk oraindik urratzeko daudenak eta oso zaila direnak, zeren berzio ofiziala izan da ukazioa, ez da urte askotan. Eta beste bide judizial batzuk ikusteko beste zenbat zenbat arduradun dauden, zenbat erantzule dauden, hoiei justizia aurrera eramateko ez daude bidek oraindik. Ostiralean gainera emakume zientzialarien nazioarteko eguna izan zen eta eguerdiko magazinean Eba Ferreira Euskal Herriko Unibertsitateko errektorea izan dugu gonbidatu nagusi gisa. Eta EHUn emakume zientzialariek duten presentzia izan du hizpide. Gure argazkia gero eta hobe da, hori horrela egia esan behar du. Baina egia da agertzen dela hartasi efektu bat, ez da? Eta nola deskribitzen dugu efektu hau? Hasieran ikerketarekin lotuta eta ikasketekin lotuta emakume gehiago agertzen dira. Ikerketa egiten, doktorego programetan sartuta eta gero doktoretza lortzen. Baina gero, momentu batean liderazgo egiteko eta proiektu bat lideratzeko edo talde bat lideratzeko ikerketa egiten emakume gutxiago agertzen dira. Eta lan arloan berri lazgarria jaso dugu goizean, beste langile bat hilda gaur, urtea hasi 8. lan heriotza da Euskal Herrian. Barakaldoko 56 urteko kamioilari bat hilda, San Vicente de la Sonsierra herrian gertatu da ezbeharra. Gidatzen ari zen kamioia bidetik aterata. Espainiako gobernuaren ordezkaritzak adierazi duenez, heriotza arrazoi naturalengatik gertatu da eta ez istripu baten ondorioz. Lan gatazkei dagokienez, Mazen Lergai eta Eiza kartutxo fabrikako langileek greba mugagabea hasiko dute asteazkenean. Enpresak Eiza materiala ekoizteko planta ixteko asmoa du eta sindikatuei jakinarazi die ezingo dituela birkokatu bertan diharduten 50 langileak. Ari erantzunez, langile guztiek greba mugagabea hasiko dute asteazkenean. Langile batzordeko 4 sindikatuek babestu dute deialdia, zehazki UGT, Komisiones Obreras, CIS eta ELA sindikatuek. Bestalde, Petronorren ordezkaritza duten 5 sindikatuek 4 eguneko greba deialdia bateratua egin dute.
langile azpikontratatuen baldintzak hobetu nahian eta zuzendaritza horretara behartzeko lanuzteak egingo dituzte otsailaren 24an, martxoaren 3an, 10an eta 11an. Mugikortasun egutegiak besteak beste otsailaren 24ako, martxoaren 3ako, martxoaren 10erako eta martxoaren 11karako greba egunak jasotzen ditugu. Defendatzen ditugun helburuak argiak dira. Akordio binkulatzailea kontrata guztiontzat. Enplegua suntsituko ez dela bermatzeko. Subrogazioa lan baldintzak mantenduz, beti ere gutxieneko baldintza gisa kontrata bakoitzaren erreferentziako hitzarmen sektoriala izanik. Zentroan langileen laneko segurtasuna da osasuna kokatuko dituen akordio bat lortu behar dugu, baita aukera berdintasuna bermatu ere. Bestetik 3 urte baino gehiago igaro dira Arabako metaleko lan hitzarmena berritzako negoziazioak hasi zirenetik, bada blokeo egoera jendaurrean ikusgarri egin eta patronalaren jarrera salatzeko protesta deitu dute ELA, LAB eta Comisiones Obreras sindikatuek hilaren 19irako. Eta USOK, ESKak eta CGTek ere bat egin dute mobilizazioarekin. Arabako metaleko langileek manifestazioa egingo dute hilaren 19an Gasteizen. 3 urte baino gehiago igaro dira sektoreko lan hitzarmena berritzeko negoziazioak hasi zirenetik. Bada blokeo egoera jendaurrean ikusgarri egin eta patronalaren jarrera salatzeko protesta deitu dute sindikatuek. Abenduan jakitera eman zuten ELA, LAB eta Comisiones Obreras sindikatuek dinamika bateratua sortu zutela, hitzarmenaren negoziazio bidea elkarrekin egiteko. Era berean, zea patronalari eskaera zehatzak helarazi zizkioten. Besteak beste, soldata KPIaren arabera eguneratzea, behin-behinekotasuna murriztea, lanaldia jaistea eta lan osasuna bermatzeko neurriak hartzea. Eskaera egin zutenetik datorren asteartean otsailak 14 elkartuko dira sindikatuak zea patronalarekin aurreko aldiz. Manifestazioa indar erakustaldi bat izatea nahi duten eta horregatik eskatu diete sektoreko langilei eta herritarrei mobilizazioarekin bat egiteko. Azpiegiturei dagokienez ATTaren Bilboko eta Gasteizko trenbidearen integrazioari buruzko protokoloak sinatu dituzte Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak. Horrek bi hiriburuetako lurperatzea bermatzen du. Basauri behin-behineko geralekua egingo dela Bilborako sarrera amaitu bitartean eta gauzak ondo 2027ko espero da lanak guztiz amaitzea. Udane Arbeo. Abiadura handiko trenaren Gasteiz eta Bilboko sarrerak erekitzen hasteko protokoloa sinatu dute eta arteko diren erakunde Gasteizen. Hala nola Espainiako gobernuak, Eusko Jaurlaritzak, bi hiriburutako udalek eta Arabako Foru Aldundiak. Eusko Jaurlaritzak eta nire sailak konpromiso irmoa dugu abiadura handiko trenarekin eta bere garapenean modu aktiboan parte hartzeko. Lankidetza protokolo honek bi hiriburuetako lurperatza bermatzen du. Eusko Jaurlaritzak hartuko du bere gain kostua eta ondoren kupo bidez deskontatuko da. Bestalde zehaztuta geratu da Basaurin egingo dela behin-behineko geltokia. Abiadura handiko trena Bilboko abandokora iritsi bitartean egongo da martxan. Argi daukat, proiektu hau asko luzatu indala. Horrexegatik uste dut oso importantea dela konfidantza berreskuratzea. Gasteizko kasuan laster sinatuko dira hirirako sarreren eta Arkautiko korapilaren proiektuak. Protokola ono dago sinatzea, baina baita ere ondo dago kronograma jakin bat jakitea, hurrengo urratsak zeintzuk izango diren jakiteko. Gasteiz-Burgos loturaren lanak ere 3 hileko honetan dira esleitzekoak. Hala aurreratu du Raquel Sánchez Espainiako garraio ministroak. Vamos a licitar la redacción de los proyectos constructivos en este primer trimestre del año. Eta gauzak ondo 2027ko espero da lana guztiz amaitzea. Aipatzekoa da ordea 2006 duela 17 urte ekin zietela HTaren lanei. Gaur-gaurkoz Gipuzkoako eremua da aurreratuen dagoena. Trenbidearen ia zati guztiak eginda daude eta gainontzekoak 2024ko amaitza aurre ikusten da Hernani Astigarraga Lotuneko eta Donostiako eta Ezkio itsasoko lanak amaitzen dituztenean.
Araban eta Bizkaian berriz atzeratuago doaz lanak. Hiriburuetako sarrerak ez ezik beste 5 zati geratzen dira egiteko. Bitartean, Europar Batasunak proposatu du Gasteizen eta Iruñeren artean ez eraikitzea abiadura handiko trenik eta linea egin ordez, oraingo ohiko trenak erabiltzea aurrerantzean ere. Hala, Nafarroako HT gelditu plataformak oharbidez salatu du mitu bat dela. HTA ia amaituta dagoela. Euskal Y-koa emaitzeko inbertzioaren 155 geratzen delako eta 186 Nafarroako korridorea bukatzeko. Horiek horrela plataformak adirazi du proiektuarekin jarraitzeak baliabideak zautzea, lurra suntsitzea eta krisi ekologikoa areagotzea eragingo duela. Eta kulturari dagokionez lerroburuetan aipatu dugu, 3 euskal herritarrek jaso dute Goya saria. Iker Aginaga. 3 euskal herritarrek lortu dute Goya saria 2022ko banaketan. Espainiako Zinema Akademiak larun batean banatu ditu estatuko zinema sari entzudetsuenak, Valentzian, eta Maixabel euskal ekoizpenak 3 buru handi eskuratu ditu. Horien artean, Maria Zerezuela aktore gazteak ezusteko emakumezko aktorerik onenaren aintzatespena eskuratu du, eta Urko Olazabal bilbotarrak taldeko gizonezko aktore onenarena. Maixabelen taldeak eskuratutako beste saria Blanca Portilloren emakumezko aktore protagonistarena izan da, Maixabel Lazaren paperagatik, eta Gerailako Juan Mari Jauregiren alarguna. Blanca Portillo por Maixabel. Zerezuelak Maria Jauregi Juan Mariren alabaren rola jokatzen du pelikulan, eta ari eskaini zion saria gasteiztarrak besteak beste. Urko Olazabalek bestetik, Nanklares bidea hartutako etakidearen papera izan du Maixabelen. Aldiz, ez daura euskaldunen parte hartzea izan duen film saritu bakarra. Kiko de la Rica Mediterraneo zintako argazki zuzendariak ere bere ibilbideko 2. Goya saria eskuratu du. Aurtengo irabazle argia aldiz, Fernando León de Aranoaren El Buen Patron lana izan da. 20 izendapen bildu zituen, eta horietatik 6 sari irabazi ditu. Tartean garrantzitsuenak, film, zuzendari eta gidoi onenarenak alegia. Buen Patrón, una buena noche con su sexto. Bestalde, martxoan Amurriotik abiatuko den korrika ez da Arabako Errioxatik pasatuko, baina horrek ez ditu eskualdeko euskaltzaleak geldiarazi, eta ibilbide propioa egiteko lanei ekin diote. Bestaldeko kultur ekitaldiak ere antolatuko dituztela aurreratu dute. Estilanao. 22. korrikaren ibilbideak 334 kilometro inguru egingo ditu Araban 4 egunetan, baina ez da Arabako Errioxako lurretatik pasako. Horrek baina ez du eskualdeko euskaltzaleak ezer egin gabe utziko eta dagoeneko egitasmoak antolatzen hasi dira euskararen aldeko aldarria bertatik igaro dadin. Izan ere, 2013an eta 2017an egin zuten modu berean, aurten ere korrika propioa antolatuko dute. Txikitxaka elkarteak bilera deitu eta azkenean apirilaren 9an goizez Nafarroako Biana herritik eta Bastidatik zutabe bana aterako da, eta herri ezberdinetatik igaro ostean Guardian bukatuko dute eguna. Horrez gain eta oraindik ere xehetasun guztiak erabakitze badaude ere, zenbait kultur ekitaldi antolatzeko asmoa dutela aurreratu dute Arabako Errioxako euskaltzaleek. Bestalde, Guretik sortuak egitasmoa abiarazi zuten iaz, Udalbiltzaren kultura proiektua da eta 29 udalek parte hartu dute. Urtebetera, Ustaritzen elkartu dira proiektuak emandako fruituak aurkeztu asmoz. Proiektua aurkeztu zutenetik 3. ekitaldea izan da. Lehena Durangon egin zen, 2. Oiartzunen, eta Ustaritzeko horrek aro berri baten irekiera zehaztu du. Udane Arbeo. Geuretik sortuak proiektuan hautatutako hainbat artista, udalerrietako ordezkari eta eragile bildu dira hemen atzan dugun Uztaritzeko Lapurdi zentroan proiektuan sortutako fruituak aurkeztu asmoz. Iban Garro poetaren eta Olatz Rojo musikariaren eskutik eman zaio hasiera ekitaldiari. Proiektuan hautatua izan den idazletako bada Garro Lesakarra eta poesia lana garatu du Urepelen ekitaldian musikaz lagunduta aurkeztu duena.
barnera noa zure begi urdinean. Uztaritzeko kultura xunta Kristian Ibarbourek sarrera hitz batzuk esan ostean, udalbiltzako lehendakari Javi Asurmendik esaldi motz batez deskribatu du proiektuak izan duen bilakaera. Benetan, ez da erraza denun artean egin dugun. Lehen hitzak baliatu ditu proiektuaren lehen edizio honetan parte hartu duten 39 euskal udalerriei eskerrak emateko, baita bidean zehar laguntza ekonomiko zein bestelakoa eskaini duten eragilei ere. Proiektuaren gezur eta mami izan zareten artista guztiei. Zuen sormenak eman baitio, kalitatea eta sona gure eromen eder hori. Orotara, 5 antzerki obra, 17. idanez literatur bilduma eta 5 film laburrez osatutako 5 teatu pelikula atera dira proiektuaren lehen edizio honetatik. Gauzak honela, zirkuitu nazionala antolatu dute horiek guztiak aurkezteko. Ekitaldian proiektu horietako batzuen aurrerapena ikusteko aukera egonda primizian. Literaturan 17. idanez izeneko bilduman argitaratu dituzten lanak ezagutarazi dituzte. Lan horiek 2 liburutan banandu dituzte. Antzerkian sexberdina obraren lagintxo bat ikusteko aukera izan dute bertaratu direnek, Aitziber Garmendia eta Telmo Irureta aktoren eskutik. Amaitzeko zinemagintzan 5 film laburrez osatutako 5 teilatu pelikularen aurrerapen bat ikusi ahal izan dute. Ekitaldia ixteko Asurmendik hartu du azken hitza, 3 gobernuek eman ez dituzten diru laguntzek penaturik. Baina zoritzarrez, Eusko Jaurlaritzaren kasuan aurpegian itxi ziguten atea eta Euskara eta Kultura Sailburuaren gutun hotz eta gutxigarri batez. Egiari zor, Nafarroako gobernuaren eta hiri elkargoaren ateak bai ireki zizkigutela eta harremanak estuagoak izan badira ere eta proiektua oso ondo baloratu badutere, azken momentuan ezagutzen ez ditugun arrazoiengatik irekita zeuden ate horiek ixtea erabaki dute. Horiek hala ekimenean parte hartu duten 39 udalerrien laguntza eta ekarmena jarri ditu balioan, eta trukean udalbiltzak egin dien oparia hauxe izan da, euren historia arte bilakatu. Asteleheneko kontuak horrela iritzi gara albistegiaren bukaerara. Joan den asteko musika zuzenean saioan lotura taldearen automatak izan diskoan askatasuna edo askatasun izan da gai nagusia. Itzilunak izan arren beti da argi pizti bat euren letran. Saioaren laburpenarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira eguerdiak gurean utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ondo izan, bihar arte. Loturak ez du ezer inventauko, baina behintzat dituen hildoak argi eukita gauzak hobetu daitezkela. Eta hau da, ez da gauza berriak egitea, baizik eta egin dauzen gauzak hobetu eta buelta bat eman, eta gurean oso garrantzitsua izan den esena bati, nabait, ez dut esango prestigioa emango diogunik, baina behintzat bai aintzatespen bat, eta atzetik etorri diren horiek ere merezi dutelako esena hori mantentzea. Bakarrik errespetuagatik bada ere mantentzea. Gure gusto pertsonalengatik ere mantentzea. Eta bidea oraindik baduela egiteke, hori da mezua eta hori da nik uste guztiok uste duguna. Askoren ustez metala eta roka hiltzen ari dela eta askotan entzun dugu diskurtso hori, baina 26 urteko gazte asko gaude eta 50 urteko gazte asko daude ere metala egiteko gogoak dituztenak. Eta nik uste dut hori dela metalak duena. Oraindik ere badagoela jende prest pila bat ordu entsaiatzeko, pila diru gastateko lokaletan, instrumentuetan eta ez ordenagailutan, eta hori bada. Eta bada berritasun bat gure mundu hontan. Jendeak olako ampli erraiodoiak erosten jarraitza eta soinu horiek bilatzea denik ere. Nire ibilbide guztian esango nuke beti letra nahiko ilunak bota ditu dela, baina beti argiari ez dakit, sirrikitu bat utzi diodan. Eta beti, planteamendua beti da gauzako, zenbait gauza ez daude ondo, baina egiteko gai gara. Eta azkenean kontziente izan behar gara,
arazo bat dauenean konponbide bat ere egon beharko lukela, eta konponbide horrek eskatzen duela konpromiso bat, eta konpromiso hori hartu beharko genukela, gizarte moduan, individuo moduan, zure buruarekin, zure bikotearekin, zure lagunarekin, edo zure gurasoekin edo norekin. Azkenean bide horiek konpartitzea da, ez bakarrik arazoak eta planteamenduak, baizik eta gero zer egin arazo horiekin.